Apirileko Eurigau samurrek preso hartzen ninduten. Autoerroten menera, jaulki igeltsoen salbatzeko, volanteari inguru perestu ematen nion, edo ipularrean edaio, atxanka zegoen azeriari eskutzez obizaindu bat zulatzen nion, zerua saritzat diskretuki abestuz. Gizonak bere besoen gerizan aterpen intzala irudikatzen nuen. Bilkuretatik landa, mendiak zein muñomazelak ardimarraka ozenez betetzen zirela, intzentzu usainanen oroitzak lardazkatzen ninduen. Ilargiari eta noiztenka izarrei, haurtzaroko igande bezperetako salmeak burutik buru eskain niezazkien. Gizona jendetu eta jendetuko ninduela, nori aitor niezaiokeen nire Pasaiako amodio herbalak oro birindika aurkitzeko pres nintzela, ardirik eta arditik ez zeukan, baina otsokruderen erdian igerika bazekiela segur nintzen. Amets arketipikoetan barna galtzea desiratzen nuen ondinokot, salbamen eske. Etxera eta gazna, mehe eta kilikari mosturik, itzala bilatu nion axular zenari. Gerotik gerora zebilen euskaldun bakoitzaren antzera, Zarako teologo mediatikoa argia zen. Ni nintzan maitemindu errea eta ilunpe galdu eta zabal bakarra. Naizen neskato umilau.